Gaur ingo ditugu salteaturiko orburuak arroz pastarekin eta gazi-gozo saltsa batekin. Baditut ja orburu batzuk garbilak eta jarri dut perexiliarekin eta azkena harrituko dut. Tudelakoa dira, daukate hemen kutuin luzea, guazen aprobetxatzea. Hortarako, atzeraka egiten dut. Atzeraka. Horrela. Ateratzen dugu. Zurituta. Hau, erain daiteke lasai asko. Batzutan mikatza daude, baina, dugu zutezki. Baina hori dagoetzatzeko dira. Eta honekin, betikoa, agizue, kanpoko ostoak entzen ditugu, eta dira txuriak asaltzen direnen, orduan ematen diogu buelta orburuari eta borobiltzen dugu. Beti esaten dut berdin-berdina. Jaten dena hauxe da, beraz, bakarrik borobildu behar da. Eta gero, moztegu hemen. Eguneko, hogeita hamabost jaten da, hau, lau zatitan, eta hortxe betan sortzen du. Bueno, lapiko azkarra daukagu jarrita hor, sutan, eta ingo duguna da gatza bota. Sartuko ditugu orburuak, emango dugu igotzen denen balbula minutu bat. Hoi ikusi dugu, minutu bat. Bueno, orburuak egosita daude eta gorde dugu salda. Vale, hemen daukagu ja pasta. Arroz pasta eta bazen egostea. Arroz pasta oso fin-fina da. Orduan, minutu batekin nahiko izango da. Beste batzu da, zinta modukoa, horiek agian 2 edo 3 minutu egosten. Ondo da. Orduan, gatza botako dugu, eta hor bertan sartuko dugu pasta. Arraskan daukagu koladore bat, eta gero txorrotapean jarriko dugu hor, urrotzarekin, ondo osteko. Minutu bat. Eta gero eskurritu eta oztu. Horretatzen. Bueno, bazen saltsa prestatzea. Hortarako, taintxa bat oliba virgen extra olioa. Eta hor botako dugu baratxuria eta jengibrea. Eta pixkatilen utziko dugu, hola. Ez du kolorerik hartu behar. Eta ingo duguna orain da, dagoia segitzen hor, pixkat. Gehituko dugu azukrea, espina, soja saltsa, eta orburuen salda. Utziko dugu irekiten 8-10 minutu, jengibrea eta baratxuria ondo egosteko, eta gero ligatuko dugu maizenarekin. Hemen daukagu ja saltsa prest, orain lodituko dugu. Hortarako daukagu hemen maizena eta orburuen salda. Hor, nahastuko dugu pixkat. Ez egingo dugu ondo. Beti salda hotza egon behar da, Eta orain botako dugu hemen bueltak ematen. Eta lodituko zaigu saltsa.
Orduan badugu prest. Orduan zeingo dugu, itzaliko dugu, eta saltsa hontan, bertan sartuko dugu pasta. Eta utziko dugu hor, empapatzen. Horba, pastak ere sudatuko pixkat saltsa. Batatuko ditugu orburuak, tarako, tantxe bat orillo, eta hortxe bertan botako dugu tomate lehorra. Baita orburuak, eta berotzen direnean ja urkeztuko dugu platera.